Bueno, Durangoko azoka asko da. Durangoko azoka lehendabizikoz simbolikoki asko da. Durangoko azoka beste euskalgintzan eta euskal kulturan sortu diren beste fenomeno asko eta asko bezala erritik eta azpi-azpitik sortu zen egitura bada. Eta egitura horrek eraman gaitu edo eraman du Durangoko azoka kontraesan dagoen lekura. Beraz, hori da, eta baita ere zentzu batean euskal kulturaren aldeko jai bat da. Bigarren neurri batean. Ba, ibilaldiak edo herri urrats edo hauek diren bezalaxe. Eta jende asko Durangora urtean behin joeten da, hain zuzen ere ospatuz euskal kultura, euskarazko kultura esango nukenik, batez ere. Horretaz aparte, hirugarren maila batean Durangoko azoka bada euskal kultura erakusteko estenategi bat. Eta ez bakarrik euskal kultura, baizik euskal kulturak daukan indarra erakusteko estenategi bat. Beste hizkuntza gutxitutako eta beste kultura gutxitutako jendea Durangora datorrenean txundituta geratzen da. Ezin du imaginatu ere beraien egoeran horrelako bat antolatzeaik. Beraz, hori ere hor dago. Eta gero, laugarren maila batean baita ere badauka dimensio ekonomiko bat, merkatuari lotuagoa. Bueno, hori ere onartu behar da. Jakinda industria kulturalak gaur egun daukan garrantzia, nik uste dut onartu behar zaiola, eta lagundu behar dela hori ere, bai. Beste gauza bada, norantza doan, Durangoko azoka, ze proiektu dauzkan, zer bultzatu behar duen, zer lagundu behar duen, euskarazko liburuak eta erderazko liburuak sartu behar dituen, sartu behar balin baitu areto berean nahastuta jarri behar dituen, egileak eta sortzaileak ze paper jokatu behar duen Durangoko azokan. Hor, eztabaida asko dago, eta Durangoko azokako talde teknikoa aspaldi ohartu zen, bueno, eztabaida hauei buruz, eta uste dut, bueno, uste dut ez, nire gana etorri ziren, eta entrevista bat egin ziaten, beraia pixka bat, beste zerbait nahi zuten, eta gaurkotu nahi zuten. Ez da, nik uste dut bideo honetik doazela, pixka bat, haotxenearen inguruan, duela, jadanei bi urte integratu zen, baina iaz, haotxenea fenomeno importante izan zen. Nik uste dut hori bera nahi dutela, marrazkilariekin eta beste stand batzuk informatika gintzan edo dabiltzan sektorekin eta nahi dutela antolatu, nahi dutela esperimentatu gauza, baina Nikola baruti pixka eta hotxe nahi ezagutu dut eta nik uste dut ez bakari Durango azokari begira, baizik eta euskal herriari begira eta euskal kulturari begira eta euskal musika gintzari begira oso sofoko indartsoa dela. Eta hori behar du bultzatu Durangoko azokak.